Eta hausin, gazeta, Frantzian gazeta eta beste periodu ez ezuan. Zein, Hemen sozialista izana, katoliko kontzeko la gazeta ezuan. bai. Bai, eta beste periodu paurrean. Sozialistan liberal. Majo. Beste bat duzan, zera neutrala el noticiero bilbaino. Bai, usan, bai, Guk gehi diana sektor bai. Eta euskeraskorik, holan euskaraz idatzite, zeo zer? Euskadi edo hola horik edo egoten zan orduan hemen? Euskadi artean bai, Gerrarotik Euskadi bai. Euskadi irakurtzen zan hemen gehien uste horik. Bai, ez da? Bai. Ia gero zertu izan. Gerreagaz eta... Hode zatu zenean galdu izan. Pero a veces del hierro, ahora sí da. Bai, hierro be bai. Ia, horrek ez. Bai, bai.